ni txiki-txikitatik guztia izan zaitola tanborra eta hori, eta orten kantinera artetzeko aukerioki eta arantzaletan hartzen inberde. Bai, nik txikitatik bizi izan ditu festa hori da nik uste neska non nahi gogu izan dela txiki-txikitatik tanborra ertetzia. Bai, nire igual, aitak esan ziten aber nahi aldunata da, klaro ez. Bueno, nahiko fallo, baina bukaerako hartu dugu pixet. Lehena, baina hondik, falta, dengo niozu. Ja, urte esente joa eta joa pixet. Baina zozako izan baina, hondik, joren gara. Kanpaxa 50 urte intzitun zuzendai bezala eta neuri egokitu intzat, orduan, ni uste kanbiduen eretzago baino taldeki dintzako izango ala hanbidioe hor arpi berri bat ideira ibile berko delako, baina guztu daite deula nata. Nerviosa? Bai, nerviosa momentuz ez, baina nik uste egunek ailegatzen nahi moduen gerutan nerviozio jarriko gala. Bai, ni oso nerviosa. Nire baita bat, ez igual txirrizta hoi, ero, ez dakit, horrezke beti, ez dakit, nervi. Ni momentuz ez dut gauza horietan pentsaten ze, gero, hola, pentsa ezkeo, gero, Gustora nerviosa, porque responsabilidade da, eta hori, baina oso gustora. Eta gero, azpimarratu nahi nuken, gure taldien berrile bezala baita ere ertengo adimen urritasuneko emakume bat, atzegikue, nian itelana, orduan aurten kriston ilusio zauken ertetzeko eta arten berdu. Goizien, gurekin, taldien, da oso posi dao, eta hori ere nobedadi da eta oso ona da. Ni karnala nahi baina, San Sebastian. Ni pike San Sebastian eta ego karnala. Umetan 7 urtin erten duen zuzendai, gure ikastetxetik eta helduetan behin erten da naho, ordezko nintzen lehen da behin erten duen orduan berriz akordatzen izangoa kontua, eskat truko garrapau eta praktika eta ondo pasau. Bueno, gelan musiki jartzen eta hortxe biltzegea guardazolak hartuta.